Ez dago gora berari gabeko ibilbiderik, ez da bertsolaritzan ere. Badira tontor aldapatsuak, jaitsiera bizkorrak, bidezidorrak, etenak eta itzulerak. Hauek dira Erika Lagoma eta Xabier Silveira. Erikak bere buruari erronka bat bota zion. 40 urte betetakoan berriro txapelketetan emango zuen izena. Datorren urtean beteko ditu 40, eta aurten hasi da plazei baiezkoak ematen. Bertsoari egunerokotasunean tarte bat eskintzeko konpromiso hartuta. Xabier ziurtzegoen ez zuela berriro inoiz jende aurrean kantatuko. Hori erabaki zuen duela 7 urte, baina pixkanaka urek berriro eraman dute bertso eskolaren ibilgura. Eta han, doinu eta bertso zaharren artean, umetako ilusioarekin egin du topo. Bera ere hasia da plazak egiten. Bi ibilbideen abia puntuan elkartu ditugu Erika eta Xabier, lesakan. Asko pentsatu gabe salto egin genuen. Horako jendea, ostiralean aterako naiz fijo. Joango naiz fijo, gelditzen gara, joango naiz fijo, ostirala iristen da, eta pereza ematen die, etxetik ateratzen, ez ateratzen. Guri gertatzen zaigu alderantziz. Gu bagoaz. Etxera itzulera konstante batean bizi izan gara, bagoaz bega, agur, hau azkena eta banoa. Baina azkenean pereza ematen digu eta ez gara inoiz joaten. Eta suposatzen dut, bertsoaren rollo honetan gertatzen ari dena itzulera izendatu denez, suposatzen dut horren inguruan gehiegi ez hausnartzearen ibiltzen naizela itzulerari beste buelta horiek ematen. Hasteko beti ibili naizela joan eta etorri, ez? Eta ez dakit noizbehin nik aukeratu dudan noiz joan eta noiz etorri. Gauzak alde batera uzten dituzunean eta ama ere bazarenean, ustut ikusezintasun batek hartzen zaituela, zuk hautatu alde batetik, baino beste batzuk egotzia ere bai, ez? Ez dut jakin ongi gestionatzen plazan egon naizen garaia, eta plazan egon ez naizena ere ez, ez? Beti, baldin ban egon, ez? Neuzkan 1000 mamu, 1000 arrakala, eta ez banengon berdin, ez? Falta zitzaidan zerbait, egoteko gogoan neukan. Hasteko itzulerei buruz hitz egiteko, hitz egin behar dugu hasieratik, ez? Orduan, noiz hasi zineten bertxotan zegoazen kokatzera pixkat, noiz eta nola hasi zineten kantuan? Lesakako ikastola hitz bertsozalia izan da, nik izautu danetik behintzat, eta bertako irakasle batzuengandik jasotzen genitun bertsozarrak txiki-txikitatik, eta gero lontxa buruz atortzen zen klaseak ematera, eta gero guk eduki genuen aurretik belaunaldi bat, ez? Gu baino 5-6 urte zaharragoa zen belaunaldi bat, bide bat ireki zuena, ez? Bere lekua egiten ari zena eta guretzako erakargarria zena. Zalantzari gabe, ez? Guretzako Biestitxuak, Amaia, Aitor, Xabier, Makuko, belaunaldien arteko harreman hori, herrialdeen arteko harreman hori gazte-gaztetatik izautu genuen, ez? Nik behintzatola gogoratzen dut eta niretzako hori bai izan zen harrapatu nindun zerbait. Niretzat beti izan da lehentasuna. Gero denborakin ja, lehentasun hori 6 ordu lehen, segun ze jendekin eta ze tabernatan zauten, desagertzen zen. Baina, ni umetan, nire ekintzen jabe nintzenean, netzatzen lomaz. Antolatzen genituen bastante saio. Gu erdi bertsolari izatear geundela, gero nerabe talde horreri eskaintzen zitzaion, etortzea, Igor Elortza, Jon Maia, Unai Iturriaga, Irazu, gauza erakargarrik, roi horretan segitu nahi izateko, ez? Gogun dut ere, hemengo fruta saltzaien kamionin bersotanin izana. Kamiona, ez? Tolduak endu alde batetik eta ora bihurtzen zen holtza.
Endaiara joaten ginenean, zine barietesera kantatzera, Manolokinan kotxi milioi bat, eta galtzen ginen Endaiatik, eta donde está zine barietes, Manolo Galdezka, bai, Manolo frantzesez, oixe. Donde está zine barietes. Eta gero, etorri zen ere, txapelketen garaia edo deitu aldioguna ez, biak ibili zarete Nafarroakoan eta Euskal Herrikoan ere bai, azkena 2013an, ze sentsazio daukazue txapelketen garaietatik. Niretzako Nafarroko txapelketa astapeneko horietan, nik uste dut haunitzetan ez zutela kantatu, seitan edola, bai, bederatzi geratu nintzen horretan eta gero bestetan finaletan kantatu dut, zorte hori izan dut beti. Niretzako bai zen etxea, zen talde sensazio bat, ni holtzan gustora sentitzen nintzen, naiz eta final batean ez ditxukin egon eta gainontzekotan emakume bakarra izan. Oso hurbil sentitzen nituen, Barberena, Julen, Silveira, nitzen sentitzen posizio violento batean egia da. Azkeneko txapelketan, berriz aurreko nire itzuleran, 2013ko horretan, bai somatu nuela zerbait aldatua zela. Igual kolektibotasun hori ez zegoela hain presente, indibiduak zirela gehiago edo igual kolektibotasuna bertzen onbaitera joan zela eta nila enitzela horren parte. Nafarroko txapelketa da Nafarroko bertsolaritza. Denbora kontua zen, Erikak aipatzen duen zerbait kolektiboaren parte sentitze hori, eta denbora pasa hala, eta individuo batzuk gutxi aski dira aldatu orduko, bakarrik hor egiten diren ez taldea bera desagertzen da. Dauden guziak bakarrik badaude txapelketarako, bai bertsolariak ere, koinziditzen duten guzietan da erronka. Osea, erronka hirugarren batzuk epaitu behar dutena, zen bertsoa berez beti da hitzen bidez erronka, ez? Baina beti irabaziko dizun horbaitek, zuk uste zen nuna ez, osea, segitun rollo txarra itea dago. Bertsolari guzti gara honak egoera etortzen denean. Laburren esan dezakedan moduan, zenbakiz, hitza, neurtzeko sistema, ez da ona, ez du balio. Eta gero bukatu. Eta gero askotan jende askok irabazi, inoiz ez inor galdu. Eta hola publikoa gozatuko du berdin edo gehiago, igual psikopataren batek gozatzen du azkenari sufritzen ikusiz, baina da zerbait desaprobetxatu dena beti sari asko banatu. Osea, pakete bazarela, sentiarazten badizute berdin du izan Messi edo nahi duzunean, izango zara. Zuk Nafarroako bertsolari agenda hartzen, o berso saioen agenda hartzen baduzu, saio pila bat daude, non ez dagoen bersolari nafar bat. Ez dakit politikoki zuzena da, baina uste dut beti izan dugula konplejo handi bat, Gipuzkoara begira, batez ere gu ere ondoan gaude, eta ez diogula jakin zeingo dut orokorrean. Balioa ematen hemengoari eta argi dago bersolaria plazan egiten dela, ez? Zuk, Xabier, Erikari eskatu zenion zure ezkontzako bideoa egiteko. Gaur bideoa entregatu dizunean, ikusi duzu kasik etzarela bideoan agertzen. Hautsi ditut hainbeste lege eta arau, joan ez naizen lekuak ere 1004. Jendeak esango du inoiz biztan banau, bere ezkontzararetzen azaldu hau. Bere ezkontzararetzen azaldu hau. Hori autokritika, haze izpiritu, umore onak beti alde onak ditu. Berez kontzaretze joan, joder ze delitu,
lasai jendeak ongi ezagutzen zaitu. Lasai jendeak ongi ezagutzen zaitu. Ezagutzen nau baino, kanpotik bakarrik, barrutik ez bai daukat, hain joera txarrik. Ezkontzaz inoiz banaiz, aspertu xamarrik, hontan ez dut izango dibortzio beharrik. Hontan ez dut izango dibortzio beharrik. Hortan jarraitu zazu, zuk burua altu, eta txikikeri hau egin zazu aztu. Baina zuk ere egin duzu gaur pekatu, oraindik ez didazu soldata pagatu. Oraindik ez didazu soldata pagatu. Zerk bultatzen du norbera esatera, ja ez dut gehiago kantatu nahi momentuz. Sistemikoak diren arrazoiak badaude, hitz egiten da, genero perspektiba, zen naiz hortan sartuko, eta gero ez bibentzia personalak ere bai, ni gogoan dut, ez ustut honek laburbiltzen aldula, ataunen saio batean, ez? Eta pentsatzen ari nintzela denbora guzian. Lehenengo filako atxon hori ari da pentsatzen ze txarra den tipa hau. Eta hola ezin da holtza batean egon. Uste dut hori, ez? Beldurra handiak izan ditudala, badauzkadala. Oraindik ere, baina prest nago beldur horiekin antzinera egiteko. Adinak eta bideak ere ematen dizkizu bertze helduleku batzuk eta bertze gogo batzuk. Haunitz ezkutatu izan naizela, behin Xabik errantzian final batik, gaur beldurra izan duzu irabazteko. Exitoari beldurra, ez gaudenean prestatuak edo ez dugunean oraindik onartu. Baietz, merezi dugula hori gertatzea. Eta ikusten hasten gara, gertatzetik gero eta hurbilago dagola, la cagamos. Nire sakan una editorialekin abestu baino 5 edo 6 zortzi egun igual, egon nintzen, obsesionatua, pentsatzen ez nintzela izango gai, baina ez bertso batean edo bitan, bertsoak hasi eta bukatzeko. Bertso bakoitza ezten nintzenean, gertatuko zitzadenaz zela erdian nahaztea eta ez. Baina ez banu aukera hori izan, areagotzen da, eta konbentzitua zaudenean etzaela gai, orduan bai etzarela. Ez duzu egiten. Beldurra, nizan eman dizkiot bueltak horri, beldurra ere batzutan ere bihurtzen dela aitzakia, ez? Bigarren lerroa komoda delako, igual 3 eta 4 atzaigu gustatzen, bigarrena, komodo xamarra da, ikusgarritasun bizkot ematen dizu, ez duzu hainbertzeko erantzunkizunat. Etxeko ume izanagatik, eguna etxetik kanpo, gutxi ikasi eta lehenik ez egitea lan asko. Ikastekotan merezi duna, ikasi behar delako, gurire haunitz ez zaigu falta, doktore masterrerako. Oraintxe dakit hau pasa dela, zu hemen hor
zaudelako. Jamairu egunez diren pasatzen biharretxeratzerako. Juntatzen baldin bagara, inoiz itzultzen ez garelako. Duela 7 urteko zuen pertsona edo kontuan hartuta, orain itzulera honetara edo ze mezu bidaliko zeniokete zuen buruari, ez? Kontuan hartuta, duela 7 urte nun zineten. Esaten dio baldin bada en plan agindua, ez du beteko. Baldin bada en plan presionatzeko zerbait, arantzak barrutik dara mazkit. Espektatibarik gabe, egunez egun, eta bai erraten diodana nere buruari egin nahi baduzu denbora eskaini behar diozu. Ainara, Sarai, Mikel, Tenparau, umeak ziren beinola, zuaitz txiki bat ikutu zuten, izerdia zeriola. Basoa luze zabal eginda, ta indartu da arbola, behonda izula segilanean, baraina ingo bertso eskola.